Metrópoli forala. M24tik hauteskundeetatik astebete joan zaigu dagoeneko eta guk bueltaka eta jiraka segitzen dugu emaitzen inguruan eta batez ere emaitzen ondorioen inguruan. Hainbat alderdi politikotako ordezkariak elkarrizketatzen ari gara gurean eta gaur UPNeko eledun bat ordezkari bat daukagu gurean. Kristina Altuna Anderea, hain zuzen ere, egunon Kristina. Kaixo, egunon. Eta ongi etorri gurera. Esan behar nuen, lehendabiziko aldia zela gurea hurbiltzen jena, baina ez da ala, ez da? Ez, iraganean egon nintzen bai, institutuko kurtso bat egiten, da hemen egon nintzen irratiko lehen pausoak zintzuk ziren ikasten, ez? Halako tailer bat egiten, ez da? Bai. Institutu garaian. Gerora, kazetaritza egintzen nuen, ikasitzen nuen, eta irrati emakumea izan zara, ez da? Bai, irratia. Ze irratitan, ibili zara? Madrilen batez ere ibili naiz, kopen da gero esradion. Eta nolatan saltoa kazetaritzatik politikara? Aukera suertatu delako, ez? Javierrek, horrela eskatu zidan, asko pentsatutako erabakia izan zen, ez? Azkenean, batez ere, errespontsabilitate handiko kargua dela pentsatzen dut, azkenean, jendea ordezkatzen ari zarelako, ez? Eta batez ere, buruan nuen kezka ea zerbait positiboa eman ezaken zen, ez? Baina azkenean, entzuteko ahalmen hori edo gaitasuna bintzat lantzen dugu, ez, kazetariok, eta, entzumena batez ere entzun beste alderdi ere behar dugu, ez? Denbora hauetan azkenean hauteskunduek erakutsi diguten bezala, Nafarroa oso plurala delako, ez? Orduan, alde horretatik zerbait egin baldin badezakegu, poza, ez, hartuko dut. Gero sartuko gara horretan, nik lehenik eta behin eskertu nahi nizun gurera horbiltzea, euskaraz mintzatzea gurekin, alde horretatik bikoiztu egin duzue parlamentari euskaldun kopurua, iaz ez, horreko legealdian Begoña Sanzberro zen bakarra, orain zu ez ezik Iñaki Iriarte ere euskalduna da, ez da? Hori da. 21 parlamentari euskaldun legealdi honetan, 50-etik, oso ongi dago, oso proportzio interesgarria da, ez da? Azkenean, nafartarrok bizkuntza horiek hitz egiten dugu, eta, errealitate hori ere, ikusi erazi behar dugu, ez? Eta, hizkuntza horretan ere hitz egin behar dugu. Badakit galdera klasiko badela, tipiko badela horrelakoetan, baina zer iruditzen zaizu euskalduna izan eta UPNek orain arte egin duen hizkuntz politika? Nafarroan ikusi dugu azkenean, ez, eredua badugula eta nahi izan dutenek, aukera hori izan dutela, ez. Zaila da, denon borondatea, erantzuna ematea, ez, baina beti izan duen gauza argia izan da, inposaketa hori ez izatea, ez. Nahi dutenak, euskara ikasi ahal izatea eta behar hori sentitzen ez dutenek euskara ez ikasteko behartuta ez izatea, ez? Zaila da, ni euskalduna naiz, eta euskara hitz egitea gustoko dut, nire familia beti horrela hitz egin du, eta, jendea konbentzitzeko... Konparaziora Pulunpe aldizkaria segitzen duzula. Hori da, eta beste aldizkariak ere irakurtzen ditut, ez? Da gustoko dut, eta ni nire kasuan, gehiago ikasteko borondatea dut, baina egia da, badudala inguruan ere euskara ikastea ez nahi dutenek, ez? Eta konbentzitzeko alegina egin dezakezu, baina ez nahi badute eta behar hori ikusten ez baldin badute euskara inposatzea, ez da justua, ez da, ez? Baina zu guzti duzu, ez dut tematu nahi, ez? Baina zu guzti duzu, inorri inposatu zaiola euskara ikastea, gazteleraz ikastea, kaso bai, herriberan eta ere mozu euskaldunean, baina Nafarroan nik ez dut ezagutzen inor behartu dutenik. Ez, horregatik esaten dut D eredua eta A eredua dugula, ez, eta nahi dutenak bintzat, D eredu horretatik jotzea eta ez nahi dutenak A eredutik, ez. Badirela
nahi ez dutenak horrela ikastea, eta aukera hori ematea hori pentsatzen dut behintzat, aukeratzeko aukera izatea. Ez tematuko gai honekin, izan ere elkarrizketa hitzartua daukagu, batez ere, 24ko emaitzak eta aztertzeko. Foru hauteskundeetan UPNek 81.329 boto eta 15 parlamentari lortu ditu, hau da, duela 4 urte, baino 20.000 boto gutxiago gora bera, eta 4 parlamentari gutxiago. Zer balorazio egiten duzue? Bueno, 20.000 boto gutxiago aipatzen dituzu, botoak galdu dira, konfiantza galdu da, berez, bueno, ezin daiteke ontzat eman, ez, emaitza hori. Baina, positiboki ere begiratu behar dugu, eta horretarako lan egin behar dugu, ez, azken finean, 91.000 lagun, baino gehiagok guregan konfiantza hori jarraitzen izaten dute, orduan, lan egiten jarraitu behar dugu, ez? Eta batez ere, aurretik aipatu dudan bezala, hauteskunde hauek ikusiarazi digute azkenean, alderdi asko daudela legebiltzarrean, eta, akordio horiek beharrezkoak direla, ez? Da, akordio horietara iritsi behar gara. Orain, lana guri dagokigu, ez? Akordio horietara iristeko. Baina, behirakada horren gibelan, ze arrazoi politiko egon daitezke, egin duzu horrelako analisi bat? Hortan gaude. Orain ere ikusten ari gara, azkenean, talde politiko desberdin arteko bilerak badirela, erabakiak ere ikusi behar ditugu zintzuk diren, eta alderdie barnerako erreflexio horiek aurrerago egin beharko ditugu. Baina ez dakit... Sakonki eta poliki. Bai. Oroitzen naiz, telefonoz mintzatu ginela, hauteskundeen biharramunean, astelenarekin, krisia aipatzen zenuten, ez da, larrutik ordaindu dutela, krisialdian agintean aritzu diren alderdiek horraritu izana, egon daitezke beste elementu batzu, Nafarroko kutxa dela, Los Arcos edo Navarrarena, krisiarekin loturarik ez dutenak, horrelakoak ikuste dituzu, ez dituzu ikusten? Segurazki, hartutako neurri zaiak ere, edo kudeaketa batzuk, segurazki ere, azkenean faktura hori pasa dutela, ez? Baina hori pentsatu ahal izateko, segurazki, denbora gehiago behar dugu. Azkenean, orain sekulako erritmo eta mugimendu bortitzean sartuta gaude, ez? Legebiltzarreko edo gobernuko ordezkaria, zein den jakiteko, ez? Badakit, eta ni pentsatzen dut, talde politikoak, refleksio horiek egin behar dituela. Eta ikusi behar dituela, azkeneko 4, 8, 12 urteetan, zenolako kudeak egita egin duen, da hortik, balorazio edo ondorio batzuk atera, ez? Baina ni pentsatzen dut, eta benetan horrela ikusten dut, beste hiritan ere ikusi ditugun emaitzak ikusita, azkeneko 4 urteak oso zailak izan direla, eta dirua ez dagoenean, langabezia altua denean, kudeako eta hori aurrera ateratzea oso zaila dela, ez? Eta dena den, agian ez da, ez da nahikoa, ez? Baina Nafarroa beste autonomia erkidegoa baino hobe egotea ere, animetzen zaitu, ez? Etorkizuna positiboki hartu ahal izateko. Eskuinaren botoaren zatiketak ere kalte egin dizu, ez da? Horpago konparazioa Ciudadanosen kasua, 9.000 boto lortu zituen, baina ordezkaritza ez zuen erdietsi parlamentuan. Zatituta uste dut danak, ez? Alde guztiak gelditu direla. Eta segurazki horre ere botoak galdu egin direla, ez? Ez gara agian gai izan jendeari ilusioa eskaintzeko, da ez diegu konbentzitu agian, ez? Gure eginkizunak, ez dakit
aurrera ateratzeko onak izango zirela, ez? 20.000 boto galdu dira, eta horren atzean arrazoia daude, eta aztertu beharrekoak, sakonki aztertu beharrekoak. Pentsatzen dut ere, aipatu bezala, aste hauek, horrelako refleksio egitea oso zaila dela. Azkenean burua beste gauza... Hori da, beste gauzetan duzu burua, ez? Hori da, beste gogoeta klase bat proposatuko dizut. Hauteskunde kanpainan UPNetik askotan nabarmendu duzue, jokoan zegoena zela Nafarroaren identitatea, edo etorkizuna, ez da? UPNek irabazten zuen, edo Nafarroa desagertuko zen. Hauteskundetan, irabazi duzue, lehen indarra izan zarete, baina gehien gozorik ez duzue lortu. Benetan uste duzue orain Nafarroa desagertuko dela, edo Nafarroa arriskuan dagoela? Bueno, a ber, Nafarroa izaten jarraitzeko eskaera egin zuen Javierrek, ez? Hemen erabakitzeko eskubideak baditugu, ez? Eta forua dugu eta politika ekonomikoa ere hemen erabakitzen dugu eta hori indarrean ere jarri du Javierrek, ez? Orduan hori mantentzeko eta hori horrela mantentzen jarraitzeko eskaera egin zuen Javierrek. Arriskuan egotea, ez, baina indarrean jartzen du ere edo jarri zuen Javierrek kanpainan azkenean langabezi tasa ere hoberena genuela Nafarroan, ez? Hezkuntza mailan da osasun mailan gastu publikoa handieneko atzerela hemen Nafarroan, ez? Biztanleko eta beste hainbat datuek horrela ere erakusten dute, kalitatea ere ona dela. Krisi garai honetan, minduta gelditu izan dela, langabezi tasa oso altua da. Da zerbitzuak azken finean biztanleok ordaintzen ditugu, ez? Langabezi tasa altua baldin bada, segurazki ordaintzeko galera hori ere galdu egin dela, ez? Baina hori indarrean jartzea da azken finean. Izan dugun edo lortu izan dugun Nafarroa, denbora txarrean ez dela hain txarra, ez? Baina mezu hori baino gehiago nabarmendu da, hauteskunden ondoko elkarrezketetan, nik nioena, ez da, ardatz hori Nafarroa konstituzionalista, Nafarroa bertzalea, identitatea jokoan, adibide bat jarriko dizut paradigmatikoa. Yolanda Bartzina, Espainiako Telebista Publikoko, oraindik presidentea dena, Espainiako Telebista Publikoko saio batean, izan zen, iragan astean, eta hartan esan zuen egungo Nafarroak Hitlerren aurreko Alemania dakarkiola gogora. Gero esan zuen, akaso ez zuela hori esan nahi, baina nik bideoa ikusi dut, nahiko argi esan zuen, gero da mutu bazen besterik da, baina hori hartzen ari da fokoa. Ez dakit, aintzat hartuz hauteskundeen aurreko kanpainan foko hor jarri zenutela, ordatz hori erabili nahi izan zenutela, eta ez zuela eman zuek espero zenuten fruitua, zentzua dauka orain horrekin segitzea edo ez, edo... Bueno, ni behintzat bere puntualizazio horrekin gelditzen naiz, ez? Gustatuko litzaidake puntualizazio horrekin gelditzea, ez? Bai, egoera honetan izan daitekeen arrisku azkenean da, sekulako konfrontazio egoera batean sartzea, ez? Eta hori ez zaio Nafarroari egokitzen, azken finean lanpostuak sortu nahi baldin baditugu, estabilitatea behar dugu, da hortara jo behar dugu, ez? Azkenean ere, galdetu behar gara, ea lau bost, ez dakit zenbateko gobernu batek, taldez osatutako gobernu batek, ea estabilitate hori eman dezakeen, ez? Baina, ez du pentsatzen sekulako etorkizun beltza, ez? Eta etorkigunik, baina, azkenean estabilitate horretara jo behar dugu, UPN ere azkenean alderdi politiko bozkatuena izan da Nafarroan, da badirudi inork ez duela gurekin kontatu nahi, ez? Eta... Bai, nola nahi ere kritikatzen ari zarete, ez da, oso zaila dela lau alderdirekin osaturiko gobernu batek egonkortasuna eukitzea, baina aldi berean Javier Esparzak eskaini dizkio botoak PSN-eri gobernua osa dezan izquierda ezkerrarekin
UPR-ren eta PP-ren babesarekin, hor beste lau alderdi leudek, ez da? Bueno, baina hortan ere UPN nahiko argia izan du da beti. Eta aurretik esan zuen, bueno, zeinekin hitz egingo zuen, da zeinekin ez. Eta, bueno, koherentzia horren barnean, beti esan du, pues, alderdi konstituzionalista horiekin, bueno, mintzatu ahal izango zuela, ez? Koherentzia horren barnean kokatu behar da horrelako eskakizuna, baina dena den badirudi eta pesen ekori esan du, ez? Eta goela hortarako prest. Ikusi beharko dugu, azkenean ere, bueno, izquierda-ezkerrari eta PSNeri, bueno, Nafarroa ezkertiarra izateko aukera eman zaie, eta beraiek ez esan dute, ez? Azaldu beharko dute ere beraiek zergatik ez. Dena dela, askotan hitz egiten da fronte abertzaleaz, baina balirudike gobernu alternatiboa osatu nahi dutenen artean, bueno, horri identitate ezberdina daudela, sentsibilidade ezberdinak, gero bai eta EH Bildu daude bai, baina Podemos eta izquierda-ezkerra badaude ere. Aldiz, proposamen honetan, denak dira konstituzionazaleak, Espainiazaleak, hor ez altzegoen fronte nazionalista bat nola esateko, nazionalista espainiarra zuzen ere, Javier Espartzaren eskaintza honetan. Bueno, erlazioak mantendu behar dira, ez? Azkenean, pentsatu behar dugu, nik gauzak globalki ikuste ditut, ez? Eta batez ere, azkeneko 4 urteetan ikusi duguna ikusita, ikusten dugu, ekonomikoki azkenean Europa batua dagoela eta iaia beste herrialde batzuekin borrokan dagoela, ez? Edo konpetitzen ari dela, ez? Eta bueno, gauzak aurrera atera izateko beti elkar baldin bagaude aurrera ateratzea nahiko erresa da, ez? Edo erresago da behintzat. Denak batuta baldin bagaude. Gauzak zatitzea uste dut, bueno, ez duela inolako etorkizun honik ekartzen, ez? Orduan, estabilitate hori edo onkortasun hori heltzen saiatu behar gara. Ez dakit nola, baina hori heltzen saiatu behar gara, ez? Eta koherentzia horren barnean, nahitasun horren barnean, UPNek beti berdin jokatu du. Eta orain arte ez egu gaizki joan, ez? Badakit azkeneko 4 urteak oso txarrak izan direla, azkeneko 8 urteak agian ere, baina, bueno, egoera horretan Nafarroa indar izaten jarraitzen du, ez? Besteak baino asko zobekio dago, orduan gauzak ez dira hain gaizki egin. Koherentzia aipatzen zenuen honi guziari dagokionez, ni harritu ninduen hauteskunde gauean, ordu txikietan, jada emaitzak ezagututa, Espartzak esateak denekin hitzeinen zuela EH Bildurekin izan ezik. Izan ere, hauteskunde kanpainan buruz buruko eztabaida bakarrik egin zuen EH Bildurekin, ez gainontzeko indarrekin. Horrez aldago nola egiteko kontraesan bat, Cristina? Bueno, berak esan zuen, aipatzen duzun bezala, bueno, EH Bildurekin ez zuela hitz egingo, alderdi politiko honek, bueno, azkenean etaren indarkeria zigortu ez arte, ez? Orduan hori ez da agertu, hori ere esan zion bere telebistan izan zuen eztabaida horretan, eta, bueno, kondizio horiek eskatzeko joan zen eztabaida horretara, ez? Bueno, Adolfo Araizek eskaini zion eztabaida hori egitea eta Espartzak onartu egin zuen, ez? Da hor eztabaida horretan, bueno, esan nahi zizkion gauzak esan zizkion, baina, bueno, batez ere mahai batean hitz egin ala izateko, bueno, printzipio batzuk bete behar zirela, beraiek hitz egiten hasi ahal izateko, ez. Ordura arte, orain arte ez da hori gertatu, orduan koherentzia horren barne, bilera horiek ez dira gertatuko, ez. Nola dako zazu, gobernua eratzeko elkarrezketa prozesu hori, orain arte entzun dituzuenak, eskaintzak geroa baitik PSNeri, hor sardadin, zer espero duzue, nola ikusten duzue? Bueno, ikusten duguna da, azkenean,
talde politiko guziek gauza batean bakarrik daudela dos, ez? UPN kanpoan usteko nahi horretan daudela, eta bueno, pena pixka bat ematen du, ez? Azkenean, Nafarroa hobetzeko eskaera horiek zeintzuk diren ezentzuteak, ez? Orduan, ikusten duguna da, bueno, gaur uste dute Geroa bai Podemosekin hitz egingo duela, eta, bueno, Podemosek ere Laura Perezek esan zuen, ez? PNV-rekin etzuela ez da erentzia jasoko, ez? Ez da, bueno, hori ikusiko dugu, ez? Ea zenolako adostasunak hartuko dituzten, badirudi beraien artean ere gobernua eraikitzeko pres daudela, eta, bueno, egoera horretan, UPNek egin zuen bere apustua, koherentzia horren barne, eta ikusiko dugu, ez? Javier Espartzak hasiko ditu ere bere bilera kontaktuak. Bilera errondez ari garela, okerezpanaiz gonbitea egina dio, Geroa baik bilera erronda horren barruan gonbitea egina dio UPNeri, bilera egiteko, eginen duzu, ez duzu eginen? Nola? Geroa bairekin bilera eginen duzu, Bai, printzipioz hori da, bueno, bai, pentsatuta dagoena. Iruñeko udalera begira, gogorari zarete esaten, Nafarroko gizartearentzat onartezina dela EH Bilduko alkate bat izatea, ala uste duzue? Bueno, aipatzen baldin badugu, ez, legebiltzarrarako, bueno, Bildurekin ez garela eseriko, kontrakoa izango zen, ez, kontrakoa esatea. Beraz horre mugimendurik ez. Udalez ari gara, hauteskundeetako beste ondorioetako bat, udaletan botere galera handia izanen duela UPNek, merindadeetako buru guzia galdu dituzue, Iruñerrian oso litekena ematen du, azkenean alkatetza bakar bat ere ez eukitzea, zer demontre gertatu da? Hori galdetu beharra ez, eta horri erantzun eman beharra. Bueno, bai, hiriburu handiak galdu dira, da, bueno, ikusi barko dugu, ez, ea, bueno, akordioak heltzeko zenolako aukerak ditugun ere, hortarako prest egongo da UPN, bere, bueno, puntuak azkenean onatzen baldin badira, eta ikusi beharrekoa, ez, dena den ze aukerak ditugun, bueno, gobernu batzuetan egoteko, edo ez, dena den, hala izan da, botoak galdu dira, hiri garrantzitsuak ere, bueno, aldaketak izango dituztela hala dirudi, eta ikusi beharko, ez, biztanleekin hitz egin beharrekoa, eta entzun beharrekoa, ez, bueno, akats egin izan daitekeen lekuetan, batez ere hori konpontu ahal izateko. Esan duzu pendiente geratzen dela ondorioen, emaitzen, analisi kritiko bat UPNren barruan, nola geratzen da alderdia izan ere? Azken hilabeteotan tirabira handi xamarrak eduki dituzue, lehen bizi Alberto Catalán eta Yolanda Barzinaren artean, gero Yolanda Barzina eta Javier Esparzaren artean, nola dago hori guzi hori? Ni pentsatzen dut, talde politikoak azkenean barnera baino kanpora begiratu behar duela, ez? Biztanleak ordezkatzen ditu, eta ahaleginak egin behar dira, barnekoa ahalik eta erosoen egoteko, bueno, paper hori ongi egin ahal izateko, ez? Esfortzu handia egin behar da, hori jakiteko, bueno, pertsonak alderditik baino gorago daudela, ez, garrantzitsuagoak direla, eta hori, bueno, joera oso emankorra, ez, eskaintzen du. Da, joera irekia eta biztanleei begira eduki behar du UPNek, bueno, erreflexio hori aurrera atera ahal izateko, ez. Garrantzitsuena hemen biztanleak dira eta alderdia, bueno, bakarrik instrumentu bat da azkenean, ez, biztanleak ordezkatzeko. Noranak ere Katalanek esate baterako dagoeneko esan du, autokritika ezinbestekoa dela, bat zatoz? Hala da, ez. Ni, bueno, kontrako joera bat izatea, uste dut, ez duela ez erronik ekartzen, ez. Botoak galdu dira,
hori argi dago, jendeak konfiantza galdu egin du, eta orduan horri erantzuna eman bartzaio, ez? Autokritika egin behar da, ondo aztertu behar da, azkeneko 4 urteetan, 8 urteetan, zer nolako kudeaketak egin diren, eta gizakiaren joera akats egitea da, ez? Ikasi dezagun akats horietatik, zuzendu ditzagun, eta hobe dezagun, ez? Egin dezakegun kudeaketa hori. UPN-eko parlamentari berri Kristina Altuna, mila esker Euskal Herria Irratira hurbiltzeagatik. Zuei, benetan. Jarraian albistemak izun Jaburra Euskadi Irratiko lankideren eskutik.